aprovecho ya para daros las gracias a la gente que dejáis me gusta, que os suscribís y que apoyáis el canal. Y nos hemos acercado a la Plaza Nueva, que aquí habían varios concursos hoy. Vamos a echar un vistazo. Víctor Montes dagoan, hori bai, baino. Taberna bai, baino. A ver, además... Mira cómo se nota la maicena, ¿eh? Y la harina. Le ha hecho a Ane una gracia que te mueres la Ya están preparadas ya para presentar.
acercado a la Fuente del Perro porque aquí va a ser la presentación del cabezudo Madriles. Bilboko Alde Zaharrean, Zazpikalietan, txintxip bat zure omenez Madriles urte askotan zu gogoratzen jarrai dezagun. Topa! Altuago ez? Bai. Igoko dugu baflea denoke ondo entzuteko ez. Ondo, ahotsa badakizue, inauteriko ahotsa daukadala, markatuko didazue, baina bueno, tira. Bueno, Alde Zahar osoan ez dago inor traje bat, txapela bat eta bizar luze bat ikusi eta zure irudia ez da torkiona burura. Zaharrenek ere miretzita gogoratzen zaituzte eta enbait momentu hon eman zenizkigun. Mundu hobe bat posible zela ere erakutsi zenigun. Gazteek ere ezagutu ez zaituzten arren, historio asko entzun dituzte Madrilesen inguruan. Madriletik etorri zinela, bizirauteko kartoiak biltzen zenituela, eta Barrankialako tabernetan auzokidei ere poteak ateratzen zenizkiela. Ikusten duzunez, zure memoriak bizirik jarraitzen du gurean, eta Barrankalen, eta Alde Zaharrean, eta Zazpikaleetan, eta nola ez Bilbon. Horregaitik, txikienek ere zure berri izan dezaten, nagusiei nor izan zinen azaltzea errazteko Bilboko 10. buru handia aurkezten dugu gaur. Eta gure artean ere baditugu dena hau posible egin duten Galder Anton Martínez, eszenografia eta atretxoan eraikitzen eta montatzen diarduena, Katamalo eszenografiekin, erraldoi buru handi eta jaien maitale sutsua, eta nola ez, jantziak egiten ere aritu dira Nati Ortiz de Zarate eta Angelike Garzia, Nati aktorea, hortik dabil, ez? Nati eta... Bueno, hortik daude, aipatuko ditu. Bueno, eurak egin dituzte jantziak, Nati aktorea da, Jostuna Parta, eta bai, etorri, Angelika, bai. Eta biak aritu dira lan aparta egiten. Etorri, Nati. Bai. Baina, kale hauetan eta Zazpikaleetan zuetako askok Madriles gogoratuko duzue eta gurekin ere badugu Zazpikaleetako aktore handia ere ondo gogoratzen duela Madriles. Beraz, hitza emango diogu Mikel Martínez aktoreari. Eskenatoki egoko naiz, bestela lastima fokoren bat edo falta dela, bestela naiz inor. Eskatu didate Madriles aurkestea eta horrela oso zahar apur bat sentitu naiz. Ustut ez dela beharrezkoa, gehienok ezagutu genuen, total 45 urte baino ez dira pasatu.
Anak ere aurkeztu du apurtxo bat, hasiko naiz hasierarekin, labur, Madriles, bakizue 1983ko abenduaren 30ean hil zela, orain dela 42 urtetako uholdeetan harrapatuta, ez da, taberna batean. Madriles, Bilboko alde zaharrean, 7 kalean bizi zen erromes vagabundo bat zen, pertsona eta pertsonaia oso ezaguna eta oso maitatua orduko auzo honetan, turistarik gabeko eta bilbotarrez beteriko auzo honetan. Pertsonaia esan dut, personalki oso jende gutxik ezagutzen zuelako, berak gutxi hitz egiten zuen berari buruz, 10-15 urte lehenago, uholdeak baino lehenago agertu zen hemendik, inork ezekien nondik, bere izena ere ez genekien, bat irudi batzuk eta gero enteatu gara eta horrela, Iglesias abizena zeukala, badirudi, Gerra Zibilaren ostean Euskal Herrira etorri zela eta hainbat lekutan lanean egon zela, hortik irakurri dute Beasaingo kafean lanean egon zela eta gero hemendik agertu zen, ez? Berak esaten zuen Pablo Iglesiaren loba zela, norbaitek esaten zuen Errepublika garaian parlamentarioa edo izan zela, egia edo gezurra egia zen, nahiko bere berbaldi zelebreetan, oso parlantxina zen, ezta? Kultura erakusten zuela, irakurria zela, kontrolatzen zuela. Kale ibili zen, alderrai, hemendik eta handik, eta kalean lo egiten zuen, batez ere hor atxuriko arkupetan. Eta oso, paisajearen parte bat zen, ez? Bera txikitsua, arropa askorekin, abrigu handi batekin, bere bizarra txuria eta ile luze zuria, txapela, zen paisajearen parte bat zen, ez? Ez bakarrik irudia, baizik eta zelan hitz egiten zuen eta horrela, ez? Ez zuen dirurik eskatzen, baina auzokideek, tabernariek, hemengo komerzianteek, batez ere atxuriko komerzianteek, plazako azokako komerzianteek, laguntzen zuten, badago esate baterako behin edo kesatu egin zen bere gurditxoa, bera ibiltzen zen gurdi batekin, eta batez ere kartoia biltzen, saltzen eta horrekin bokadillo bat jaten eta edaten, erosten eta horrela, ez da? Eta behin lapurtu zioten gurditxoa eta, jendeak dirua bildu zuen eta gurdi berri bat oparitu zioten bere izena eta guztiz, El Madriles. Oso berea zen, oso nortasun berezia, Iruñan badago buru handi bat edo vinagres deitzen dena, ez? Hau nahiko vinagre zen, umore honez zegoenean, umore honez eta umore txarrez zegoenean, umore txarrez. Quita daki, chaval, que no me dejas pasar. Egia esan, oso buru handia aproposa, buru handien lana hori baita, ez da? Vinagres bat, apur bat izatea. Esan bezala, 1983ko uholdetan, taberna batean zegoen uholdeak harrapatu zuen eta hor hil zen. Konpartsakide batek atera zuen, aurkitu zuen eta lokatzetik atera zuen bere gorputz txikia negarrez. Nik ere, salduko dizueten nire gauza bat edo uler dezazuen apur bat zer zen. Nik ere, nik urrun nengoen, kanpoan nengoen, eta 2 egun beranduago irakurri nituen berri guzti horiek, dena zen desastre bat, Bilbao, en fin, oso txarto eta horrela, baina irakurri nuenean Madriles hil zenean eta horrela, negarrez hasi nintzen. Nahi gabe edo malkoak ateratzen zitzaizkidan. Eta uste dut neurri batean zela, ez bakarrik Madriles maitatzeagatik, baizik eta Madriles neurri batean niretzat eta askorentzat Bilbo zen.
eta, pues bueno, konparsakide horren malkoak, nireak eta jende askorenak, ezta? Hil zenean, orain dela 42 urte, omenaldi bat egitearena pentsatu zen, baina oso momentu desastrosoa zen, ezen gauzatirik egin, eta gaur omenaldi polita hau egiten zen. Lehen esan dudan moduan, bera nahiko vinagreaz zen, ahaztu egin zait baita ere oso umore honekoa eta berritsua, eta viva la libertad, joder, eta horrelako gauzak esaten zituela, eta oso aproposa da buru handi bat izatea. Orain konparsek erabaki dute gogoratu eta gogoaraztea hurrengo urteetan. Oso aproposa da buru handi bat izatea, eta hemendik aurrera erraldoiei bidea egingo die. Quita aquí, chaval, joder, que estás molestando. Viva la República, viva la libertad. Orduan, bueno, besterik ez hau zen gutxi gora bera, oso ondo gogoratuko duzue, Madriles. Aipatu ditut Nati, Angelika eta Galder, Madriles sortzen aritu direnak, baina ez enuke nahi ahaztu Josu, Izaskun eta Libere, ze lanean ere aritu dira. Eta aste honetan zehar ere sosketa bat izan da, ez daki boletoak erosi dituzuen ala ez, bueno, batera zuen boletoak, ze sosketa orain txabertan egingo dugu, eta Madrilesek aterako ditu 4 zenbaki. Egun hauetan egon da aukera, boletoak erosteko, gaur ere badakit konpartzakide bat baino gehiago aritu dela saltzen, eta orain, hemen daude bolatxoak, eta Madrilesek berak aterako ditu zenbakiak, ez? A ver. 3. Bueno. Toko. Itxaro batera behar dira. Bueno, hau da superpro. Beste poltsa bat. Eta beste kolore bat, ere. Bi. Bueno, Mikelek hartuko ditu beste biak. Vale? Hiru bat. Eta laugarren zenbakia. Eta hemen. Bat. Hiru bi bat. Bueno, bauz izan da. Zenbaki. Mila egun dago eta ditu. Bai, igandea da. Astiro goaz. Baina dagoaz. 1.023. Hemen badago zoragarri eta ez badago, bueno. Ningo digun, gordeko digun zari. Eta hemen ez daukatzen dena, unak, orain, Bilboko erraldoiak euren bidea jarraituko dute, baina guk gure bidea egingo dugu ere Madrilesekin batera. Apuntatuko dugu zenbakia badago. Horrez ahazteko, eta orain, bai, erraldoiak euren bidea jarraituko dute Bilboko erraldoiak, baina gu Barrenkalera joango gara, Madriles ibiltzen zen kale horretara, eta berarekin dengo gara kale jiran, han ere badugu eta sorpresatxo bat. Araz, plazerra baduzue, guazen! Zuek esan, ¿Listo? Era un vagabundo que vivía aquí, supuestamente solía estar viviendo por donde los arcos de Achuri, y era un señor que al parecer, pues eso, lo mismo un día le pillabas bien que le pillabas mal, vivía ahí con sus cartones, todo eso, y nada, pues al parecer este señor en la gran riada que hubo en Bilbao,
falleció. Lo encontraron por el fango, lo encontraron bajo el fango y tal. Y pues nada, pues eso, que esa es la historia del Madriles, ¿no? Aquí se le tenía aprecio y tal, ¿no? Al Madriles. Era conocido, era un personaje, ¿no? De Bilbao, por así decirlo. Vale, pues habiendo visto la Calejira, el concurso de alubias, el concurso también de torrijas, nos despedimos de este día 3 de Carnavales de Bilbao. Muchas gracias a la gente que dejáis me gusta, que os suscribís y que apoyáis el canal. Muchas gracias.